Asteburua zemuz pasatu zu, ondo? Ba, asteburua ondo pasa eskio planearrakin, zeiten da, plana errepikatu, ezta? Eta jateko zerbait ere asko gustatzen bazaigu ere, zeiten deu, errepikatu ere bai. Musikarekin ere, berdina gertatzen zaigu, kantu bat asko gustatzen zaigunean, behin eta berriz entzuten dugu. Kaixo lagunak, eguerdion, eta Idoia Zurmendi, ongi etorri, zer moduz, bota bostekua. Azteko eta behin zorion, eta kasun arrakastagatik, eta hor nabil, diska berria behin da berri zentzuten, ze gauza polita indezun. Eskerrik asko. Ze, asko kostatu zaizu, edo ze? Dexente. Baina, bueno, ya kalien dau, así que... Eta guain goxatzen, eta sukaldatzen etorri zinen, ez da horrengo hazia bai. Sukaldatzen nahi altzea goxatzen, egin aldezu pixa praktika batzu gunea etortzeko. Bai, ibiltzen az. Ibiltzezea? Bai. Bueno, gaur ikusiko zu, elkarrekin ningo du errezeta bat, eharra, zain zuri batzuk ingo ditugu, bere kremakin, eta aldi berian, zure proiektu berria ezagutu, eta goxatu. Hor gelditu lagunak, saio bikaina datorreta. Bueno, lagunak eta Idoia, garatuko izuet pausuz, nondik noe biliko gehan, zainzuri hauek bere saltxetan iteko momentuan. Inbiar deuna da, hemen dazkau zainzuriak, triggeruak ere bai, hemen perretxikoak, kultibokuak, tipulatxa, gurina, irugilarra eta esnegaina. Ingo deuna da, zainzurik ondo garbitu, bale? Eta azalak eta txortenak gorde ingo ditugu. Zeratik, geho krema bat ingo deu, bota behar ditugun gauzekin. Ze ingo deu? Hoi egozi, gurinetan tipulatxa pixka goxatu, gero bertan ebai trigerituak ebai moztuko ditugu eta bertan goxatuko ditugu, perretxikokin gauza berdina ingo deu, eta gero irugilarrakin berdina ingo deu, eta aparte jungo geha egosten gauzak eta botatzen zehatikan, irugilarrak ebai koipe pila soltatuko, eta hori ez deu nahi. Bakarrikan nahi deu, aragilea eta hori baino sigortuta baino ez koipe guztia. Eta hori dena goxatuta dakaunean, gero baitare eskaldatu ditugun esparragoak zatituko ditugu eta bertara botako ditugu. Eta hori dena bukatzeko, ingo deuna da esnegaina bota, goxatu, eta hori izango da gaurko plateran oinarria, bale? Eta hori, esan deun bezala, ingo deu lagungarri krematxoa gainetik botako diouna, zainzurin azalakin da txortenakin, eta patatakin, egosten jarriko ditugu elkarrekin, azalak enduta bai patatai, eta geho, hori ingo deuna da, bertatik atea, ondo birrindu, eta krematuko dugu baita ere esnegaina, eta gorringo batekin. Eta, geho, platera bukatzeko, hemen dazkau, galeperran arrautzak, ingo dituguna da, egozi, eta gero zuritu, eta erdibitu. Orduan, platera eratzeko garaian, jarriko domenin deun saltxatxua o krematxua bere osagaiakin, gero saltxa botako jo zainzurina, eta arrautzatxo batzu jarriko eskio laguntzeko. Ados? Bueno, hau esan da, lanian jarriko gea. Betu, errezea jarriko izute, patata zuritzen jarriko gea, bale? Zu patata zuritzen jun, eta ni beste aldez, zainzuriak zuritzen jarriko naiz, bale? Bueno, hau esan da, guain lanian jarriko gea, eta hemen gaine eman berdiozu, bale? Bueno, hau zutako, hau netzako, eta esan dakoa, kasuelatxo bat hartu berdet, zainzurik egosteko, eta patata egosteko bestia. Bale, hemendik hartuko bestia. Ni uste patatatzako txikiagoa nahikoak haula. Bueno, Idoia, konta iguzu, ze topatuko zure diska berrian? Diska berri zen dauz 8 kanta berri. Vale. Eta die, azken 2 urtetan bizitakoen inguruen idatzetako 8 kanta, 8 oroitzapen ezberdin. Vale. Eta, kronologikoki ordenaute, loratze bat bezala kontutan. Ona, zen polita, ona. Eta, adibidez, nonea etorri zinean, guain 3 urte pasako zian, ez da? Bai. Aurrenengo diska kala eta horre izia, inbeste egurreman diozu, que ja, KitKat bat bertzen hunda aldaketa bat, ose gertatu da? Bai, ja, nahikue, lehenengo diska horreaz, eta, atxeen alditxo bat behartu nen, garren lan ontan. Lortu dezu atzen aldi jartzea, baina bestia prestatzeko. Hori da, bai. Ez dakizu egeldik egoten, ez da? Ez dakigu. Ondo. Bueno, eta kontau esan dezun bezala, nola dihua historia hori esan dezuna kantu bat bestekin dana, lotura daka, orduan? Bai, hori, azkenien diskuek berak kontetan da, nire bizitzako etapa konkretu bat, azken 2 urte honek.
banik loratze bat bezala bizitzen ditudalako. Eta, bueno, lora horren auskortasunetik indarrera badau bidai bat, eta bidai hori kontetan da 8 kanta honetan. Polita, poeta egintzea bai horren, ez da? Ze, ona, abeslarik beti dakazue poeta ikutu hori da. Bueno, hasi zuritzen, bai, hasi zuritzen lasai. Bueno, eta ze, gauza asko gertatu altzaizkizu, bizipen hori egona izan dira, ez hainonak, ze topatuko dugu hor? Badanetik apur bat, egize da kanta bakoitzak momentu konkretu bat kontetan dauela. Bueno, niretako nahiko terapeutiko izen dalako momentu horrek gogora ekartzie, kanta honek idatzi alizeteko, eta bebai, bertatik berriz pasetako nik irakurrinen recordar dala volver a pasar por el corazón eta horrea zibilinaz. Bueltaka, eta badauz momentu politxa hauek, beste batzuk, igual ezain politzek ustez, baina... Danetik gotea bizitan, danetik gotea. Bai, hori da. Sorion ez danetik dakago, ez da? Bai. Ondo. Bueno, eta, adibidez, aurrenengo kanta, zer topatuko da aurrenengo kantan? Lehenengo kantu eda 9 de febrero, eta... 9 de febrero, vale. Bai, bueno, kontetan dau apur bat, atxeden aldize hartunen momentu hori, izen zalako lehenengo dizkan jira hostien, bapatien gorputzek eskatu zuztela apur bat geratzeko, eta ez dakit, gauzak bere lekuen jartzeko denpora bat hartzie bierrezko izen zan, eta apur bat horretatik idatzetan. Orduan, ze pixka kronologiko kedi joa? Bai. Vale, ona. Bai. Bueno, eta ze gertatu zan, hola, pixka, hola, motxion guri kontatzeko, geho, entzun inbiara, hartu inbiara dizka eta entzun, baina ze gertatu zitzaizun, ze eskatu zizun gorputzak geldiune hori, zertzan zehazki sentitu zen duna? Ez dakit, uste dut egon nintzela, lehenengo diskue superrondo joen zan, eta oso eskertuten hau, benetan asko disfruta honen etapa bat izen zan, baina egize da azkarregi igual joen zala dana, edo... Ondo egintezuta, dana estanda indu, ez da? Bai, seinale hona da, baina egize da biernela denpora bat hartzia apur bat, hori, gauzak bere lekuen jartzeko. Digestilua ondo iteko alegila, ez da? Bai, ritmo horretan sartute, ritmo frenetiko baten sartute, azkenien tiratzen dozu eta jarraitzen dozu gauzak itzen, baina azkenien usteot egon ziela aldaketa mordo bat nire bizitzan eta biernela holan denpora bat. Bai, batzutan astuak kartolakin bezala aurrea, eta pixka tondo. Eta adibidez, ze gertatu zan eskatu zizuna bene-benetan gelditzeko zehazki, ze sentitu zen duen? Baina etapa hori izteko bierra, eta ja nik antzauten ninguen, gorputzez eta... Zenbat kontzertu emantzen ditu, nola izan, diskatea eta zenbat, bata bestian atzetikan gelditu gabe, ose? Asko, eske gainera diskua atara aurretik, gongitzen aurreko uda horretan kontzertu mordo bat emuten, izen zan justo pandemia osteko uda horretan, eta, ez dakizen bat kontzertu emun genitzu, baina mordo bat diskue ondikon esku hartien aukibarik. Orduan gero ja urten zanien diskue, gero izen zan, ez dakit zenbat emun genitzun guztire, baina... Ezin eskatutako danakin, ez da? Ez aukiko zen duten eskaera mordo bat eta dan agenda beteta. Bai, eta politxe izen zan, baina, denpora baterako. Idoia, mesez, indiazu patata hori erresago egosteko, oso ikan gehiagit tardatuko, eta nola bota berdituten historia danakin da honen txortenakin, in laukitxotan eta hola erresago egosiko zaigu, bale? Honeaz, ez? Bai, bueno, nahezuna hori o bestia. Hobeto moldatzen zu gitarra jotzezu eta bihatzik ez harrapatu, bale? Txukun ibili. Gitarra eta pianua entzunten jarraitu nahi duta, bale? Bai. Bueno, eta abesti guztiak zu komposatatuako dira orduan, danak zuk indituzu? Batez, Momo kantu eda Joserra Senperenan musika. Bai. Eta gero hitz danak estiez niriek bez. Dau Maria Osesen letraren bat, eta gero Elvira Sastren olerki bat, bai. Beiraiek letra jarri dute eta zuk abestu duzu, edo kolaboratu dute, o nola izan da historia? Mariakine aspalditxik ibili zena elkarlanien eta sortzen. Eta, bai, Mariai igual pasetan duten nik doinu bat, eta bera jarten da hor gainetik letra bat, bizon artien adostute apur bat. Baina Elvira Sastren kasuen nik topaunen bere olerki bat nire liburuen artien, eta pentsetan jaten olerki horre kontetan zauela superrondo apur bat diskonen kontzeptu, eta orduan eskatu notzen
baimena musikatzeko, eta holan izan. Eta aurrea. Bai. Ondo. Bueno, hauek, bitu, ingoituguna hementxe egostea jarri, aprobetxatzearen, eta ki horrekin ingo krema goxo-goxo bat, gainetik botatzeko. Eta honi loditasuna emateko, patata botako jo. Vale? Bueno, eta zainzurik zurituta dazkau, eta inbiarrituguna da, egostea sartu hementxe. Ez ditugu gehiagi egosiko, Zehatikan? Gehiagi gosten baitugu biuna gelditu gara. Eta gero bai hemen goxatzen jungu gainuntzekoa eta gengo ditugu moztu, bertara bota pusketa, baina gehiagi gosten badia gero desein ingo zaizkigu horrengoan. Vale? Eta azkenengo olerki honekin indezuna beste nola izena du, zure dizkan? Mi vida huela flor. Vale. Eta bertan zentzungo dugu, zehazki, zertan datza bestiak? Kantu da tango antzeko bat, tango erritmo bat, eta nahiko ondo laburtzen da olerkisen kontetan dana azken zati zen zezaten daue, todas mis espinas se han convertido en rosa y ahora mi vida huela flor. Da apur bat, olerkisen dauz kontra esan mordo bat, igual, azten da bilurretatik eta gauza igual negatibo hauetatik, eta gero itzen dau kontrastie, horren beste aldi erakusten dau, eta amaitzen dau loratze horrekin. Arantzak loratzen, onna. Bueno, hementxe, indeuna da, lehendabiziko urratzak eman. Zain zurik egosten dazkau, krematxo iteko ere behin dakau, guain txasiko zaigu egosten, igual tapatxo txiki bat jarriko jot. Bueno, guain jarriko du, ingo deuna da, lehendabizi erreportai bat ikustea jun, eta ikusiko zuen maitanen ajungo gea, eta gu maitanekin beti ikasten gaude. Eta guain, ez dakik, garpiketa, txukunketa, zehoz erakutziko dugu, guazen bere gana. Kaixo, Joseba eta ikusentzuleok, zer moduz Maitane naiz, txukuntzaren antolatzaile profesionala eta gaurkoan Hondarribiako Alkain sukaldeetatikan egingo dugu saioa. Gaurko gaia udaberriarekin bat datorrena, sukaldeko bazterketa. Sukaldea gure etxetako espazio eraginkorrena izan behar duela diote, funtzionalena. Azken finean bertan pasatzen baitegu denbora luzea, bereziki Euskal Herrian hainbeste gustatzen zaigunez sukaldean egotea eta familia guztia bertan biltzen geralako. Funtzionala izateaz gain ere, garbiena izatea ere aproposena da, azken finean bertan janaria manipulatzen delako, eta inorkeztu nahi sukaldezikin batean sukaldean aritu. Eta zer gertatzen da, nahia bai dagoela, baina gerora arazo ugarirekin aurkitzen gerala. Besteak beste gure sukaldeetan pilaketa handiak egoten direlako. Eta horrexegatik gaurkoan gure sukaldeetan egoten diran eta egon barrez luketen zenbait elementuetaz hitz egin nahi dizuet. Lehenengoa, taper zarrak. Zenbat taper ditugu gure sukaldeetan, eta ez bakarrekan kopurua, nola daude taper hauek. Asko eta asko, kitxura txarrarekin, asko eta asko taparik ez, edo funtzionatzen ez duten tapekin, beraz, zer egin behar dugu, guzti hau edenak kanpora bota, eta geratuko gera, bakarrik egunerokoan erabiltzen ditugunekin. Eta gomendioa, taper berriak erosio behar balen badituzute, aukeran vidriozkoa eta fundamentuzko tapekin. Bigarrena, lapiko eta zartai zarrak. Zartaiekin arkitzen gera, tefloia badakizue zartuta edukitzen duten hoiekin, eta ez dakizuen, baina tefloia zarra dagonean bertan jakiak prestatzea osasunarentzako ez da egokiena. Beraz, zartaiak zarra daudena, kanporak. Eta gerora arkitzen gera kopuru eta diametro ezberdinekin. Benetan, hainbeste behar dituzue eta hainbeste diametro? Hirugarrena, mahai-tresneria edo mahai-tresneriaren kaxoian arkitzen dugun Max Mixa. Hau da, azkeneko 25 urtetan eduki ditugun sardeska, gorai, goiara eta bestelakoak, familia ezberdinetakoak denak izaten ditugu gure kaxoietan. Eta ondoren maila jartzerakoan horrelako nahasketa bat egoten da. Gertatu ez da ezer gertatzen, baina aukeran gomendagarriena izango litzateke mahai-tresneri bakarra edo asko jota bi edukitzea, batzuetan bat eta besteetan bestea erabiltzeko. Baina Max Mixa honetarako ez dut uste denik egokiena. Laugarrena, bikoiztuta dagon edozein elementu, bereziki goiara handiak, egurrezko tresnak eta era hortakoak. Honek zer esan nahi du, kanpora joatean bota egin behar ditugula? Agian ez, azken finean ondo daudelako. Beraz, nahi izan ez gero, gorde ditzakezue bikoiztutako hoiek kaxa batean, kaxa hau egon diteke sukaldearen goikaldeko biltegiko espazioetan edota trastelekuan hori bai. Beti ondo etiketatuta, bikoiztutako elementuak direla eta inventario txiki batekin, badakizue, bertan zer dagoen ez baldin badakigu, ez geralako inoiz gogoratuko berriz ere bueltan erabiltzeaz.
5. Gailu txikiak. Likuadora, jogurtera, makarroiak edo pasta egiteko trasto hori, pandemia garaian, itxialdian, 1000 gauza erosi genituela denbora pasatzeko, eta orain, gaur egun, ez daukagu denbora berdina. Zer egingo dugu gailu hauekin? Berdina, bota agian ez ditugu bota behar, baina agian jaso egin behar ditugu, edo donazioan eman, saldu, danadalakoa. Ezin duguna, da gailu txiki guzti hau edenak sukaldearen gainean espazioak entzen eduki. Taula hauek ez dute oso itxura ona, eta ez zarrak direlako, baizik eta beraien zaintza mantenua ez delako aproposena izan. Gogoratu, egurrezko taula bat ondo zaintzen ez bada, hau da, ondo garbitu, lehortu eta behardun mantenua eman, bertan mikroorganismo kaltegarri dexente geratu daitezkela eta ondoren hor moztutzen degula jaten degun janaria. Beraz, kontuz egurrezko taula zaharkitu edo bereziki gaizki zainduekin. 9. Despentsan urteak daramatzaten jaki horiek. Zenbaitzuk iraungitze data ez dakit daukaten, edo eta infinitoraino taratago dijoazen iraungitzeak dituzten, baina kasuan kasu, kuestioa dana da, hortxe daudela, despensan espazioak entzen, ez ditugula berriz erabiliko, ze agian egunen batean, okurritu zitzaigun, errezetaren batentzako hori erosi bartzela, geroreltzan errezeta egin, eta hor jarraitzen dute. Beraz, despensan ere, revisio txiki bat. 10. Gozogintzan erabiltzen diren osagarriak. Gaietak egiteko erabiltzen diren oidenak, hau da, beste behin, pandemia garaian itxialdian erosi genitun 100 historia, gozogintzarako gaur egun erabiltzen ez direnak. Eta baten batek pentsatuko du exageratua naizela, baina nik ikusten ditut eta sukalde askotan erabiltzen ez diren ugari daude. Haupa Maitane, mila esker zure aholkuengatik eta aber praktikan jartzeitugun, zera biharrezkoa dira. Eta gero jarraituko zaitugu entzuten, hortxe gelditu zeata. Bueno, gero arte, gurian jarraitu behar dugu. Hemen dakauna da, zain zurik, 5 minutuan egon diagosten, iragatziko ditugu, eta esan deuna, gero moztu eta saltxatxuan sartzeko. Hemen nien gotena da, tipulatxa txikituko gurinetan goxatzen juteko, eta zu lagunduko jazu 3 txikitzen, bale? Ingo jozuna da, bazterrian dazkan azalgo horrak endu, eta bestia dena lauki txikitan, bale? Zure kontu, venga, eskerrik asko. Eta ingotena da ere bai, gero erabili behar ditugun arrautzatxo hauek egosten jarriko ditut. Uretan jarriko ditugu, bagizue beti urotaren jartzitugula. Arrautzatxo egoztea dituzu, normalak, igual hauek ez ditun sekula duzio. Normalak? Bai. Eta nola egoztituzu? Tiri. Bueno, gu iten deuna da. Arrautza normala beti hotzian jarri, horrela. Hotzian jartzezu, eta irekiten hastean ian, 8 minutuan inda daude. Hauek erdila. Erdila gutxio, 3 minutu nola inda egote dira. Orduan jartzen dugu hotzian, errexetan jartzezu martxan, eta irekiten hastean ian kronometroa eman. Eta bestia 8 minutu hauek erdila. Vale. Ondo, apuntaukot. Apuntauta, vale. Aztuko zaizun azunien kaso inda, esan, Joseba nola zan hau. Bueno, gurean jarraituko dugu. Hemen, gatza pixka gotako eta hemen, geho krema goiteko garaian sotxito giz gelditzeko. Vale, oso ondo, eta hauek iragatzin goitut. Bueno, eta proiektu hau, eta biltza bakarrikan holtzan gainean, ez da? Zenekin ibiltzea, bueno, proiektuan ere ez. Eske proiektu honetan parte hartu dugu jente mordo batek, ze diskue bera grabaudot musikari askokin, egon azbe bai Madrileko 2 produktorekin lanien, eta holtzan egongonaz beste 4 musikarikin batera. Joane Zederra bajo eta kontrabajuen. Zaustarra, hoi gainea, ona. Ander Ederra bebai gitarretan. Ana. Hoi baki zuziala, guan hilia motzak, baina rubillo, goie gaztia zianian, honeainoko tximak nibiltze zianan, ezken nire barri joan bizidia, nire nahian kuadriakoa da bat, eta bestia Ander helduo da, eta hori nena izarrak inda biltzen, baina bilak surfista errak, tximaluzia, patinetiakin, da gainak, akiztona artista ia gitarra jotzen, Bai. Gitarra, bajua, ze jotzeko behar jesu, gitarra eta bajua. Joanesek bajua eta... Gio, instrumentu danak jotzitu, baina bakizu nola ja musikeruak. Ondo, zein gehiago, a ber, moztin dizuteta. Carlos Arantzegi baterian. Bai. Eta Txus Aranburu tekletan. Vale. Ondo, eta orduan behaiek beti ongo dira zuekin holtzetan. Bai. Ados. Bueno, hasi dize, ateia, egia esan, ez da? Bai, hori da. Vale. Noiz indezu aurrenengo, nunde estrenatu zenuten diska? Lehenengo kontzertu izen zan, apirilak 13 Eibarren, Koliseo antzoki zen. Ona. Eta ondoko harrera, ez da? Oso ondo, bai. Oso ondo. Bai, posik. Posik. Gentie gogotxu gube bai, eta
kriston ambienti egon zan bai. Ona. Bueno, eta bertan, jotzen desunean, jendiak lehenoko kantuak eta hola eskatzizkizu? Zu diska berria pasatzen da lehenoko kantuen bat eta hola eskatzizu ere bai? Ba, eske joten dugu lehenengo diska osorik be bai. Bai. Osa, jende horren saioten dare bai. Bai, gainera maiera aldien dauz sarrak eta igerten da batien publiko hartien Bihar hori da hola. Bai, kanta sarrak hasten garenien jotzen, ja. Ondo. Bueno, eta pentsatzen dut, guain ere, mendik aurrako birare topera eukiko zula. Ez dakit, uda agenda beteta dakazu o nola zabiltza? Ba, udako datak ondikon ez ditugu iragarri, hor gabiz lotzen. Nun iragarriko dituzuen, nun egongo dira? Zure sare sozialetan egongo dira eskegita? Bai. Vale. Eta, bueno, gabiz web horri aldea sortzen, orduan, ba, bueno, laster egongo da hor dana. Eta, ibiliko zeate Madrid aldea eta ere bai ibiliko zeate, ez da, giran, ez da? Bai. Nitxui txiki bateko. 23 goiez. Kontatu pixkat, Madrid zoazte, 23an, Bai. eta zein bihar dezuan, bueno, zeretakazu, kontzertu bat eta vuelta edo nola dakazue? Bai, goiez dakugu kontzertu 23en teatro laran. Bai. Dala, bueno, ez dakit, usto dala nahiko antzoki berezizean Madrilen da super sarra holan txikitzu, baina polipolitxe. Eta oso gogotxo izan Madrira jotik kantetan beti da plazer bat, eta gainera olako leku behar batian, ba, oinik eta gehiago. Inoiz ez zea hon antzoki hortan, lehen da biziko aldia izango da? Bai, Ze hona. hori da, bai. Badakazu antzokien bat ezatezuna, o lekuen bat, plazaen bat, edo errepikatu behar desuna hau da hontan, esatezu, bai, eta kiston gogu da katziatik ankiston ondo pasagen duen, edo... Bastakit zer esan. Aramaixon arrasaten jotzie beti da... Etxia beti etxia da, no? Bai, beti da, berezizia. Handi jotzie asko guztetan jatzen. Eta badakazu lotuta, hau da hontan egiliko zea bertatikan, nola ez? Bai, baina ondikon ezin da ezin da esan. Hortxe utziko. Baina egongo da kontzertu berezi bat. Bai. Zer ona. Bueno, eta bestela ze gustatzen zaizu gehiago. Aretoa honditan jotzia, kalian, tabernatxo batian... Guztetan jat antzokisek asko. Bildu ite horrek, ez da? Bai. Bizkat, Antzoki zarrak badie badauki holan... Bere xarma. Bai. Eta leku txikinek be guztetan jat. Gertutasuna sentitzeko, ez da? Bai. Eta adibidez, leku handilena jodezuna, zenbat jendentzako jodezu? Ba, nik uste dut beken izen zala, Bai. azaroan, ura bere bidean kontzertuen, orkesta bateaz, eta uste dut egon zila 12.000 pertsona. 12.000 pertsona, ai, ama. Bai, hori zen da. Tinglaua izan behar du horrek, ez da? Bai. Kaixo denoi, porque tan ezin dezu, kauza bain banaka, ez da? Ai, ama. Earra. 12.000 pertsona. Eta gero zemu sortzea firmatzen da, gargazki gateatzen da, besti, eta pakien uste aldizue. Bai, enaz, joa, etorten dan jentie, nik eskertzen dut ziede baiz, azkenien, jente horrei eskergaz gu... Dudi gabe. Eta normalian jendean baitasunak injuta, baina olako lekutamak izu batutan trago bat baino gehiago hartu due, bestiak ez dakize, eta zu, ai, ama. Hori pasetan da, bai. Pasentzi pixkat, ez da euki biherko zu. Baina, hori da ona baina data. balantzan ipinitxe... Beti positibo. Bai, gauza honek irabazten dago. Ondo. Postik. Bueno, nola zoaz horrekin? Desente ikasi zubiru urte hauetan labana moitzen, Bai, oso ondo. Ezin hobe. Hori ingo deuna da, hemen jarriko deu martxan ere. Hemen jarriko dituzu. Vale, eta bota xalak horbera organikoa. Oso ondo. Eta nik uste eta hoia erdi egozite eukiko deula patata behitu behar eta zenbuz dakaun. Eta arrautza haueke, hemen atako ditu eta bere beruakin, ja, inda eukiko ditu. Bai, horrela xe bota. Idoia, a ber, hau. Eta patata behitu behar dut. Patata ja, bihundu zaigu. Orduan haure bai, iragatzi, eta krema iteko, listo dakau. Eta hemen, junbiar gana da perretxiko hau botatzen. Orduan, nola hain mostaile finein zean, hau etxukunduko izkiazu, bale? Hemen ibiarrezun bakarra da, betu, horrela hartu, txukundu, garbiek etortzen dira, kultibokoak dira, eta gero hola da honian, hauei, bi mosketain horrela, Osa, hori kendu mi jakin. Bai, ipurdi aldean kendu hau, bale? Vale. Eta bestela, dena barroa. Horrela, honea bota ipurdik. Bale, haure martxan dakau, hemen jarreko eta. Hobetu biltzeko.
Eta Idoia, aurreko diskakin konpatuta, zer desberdintasun topako du diska hontan? Ba, a ber, da bigarren disko bat. Horria desberdintasun bat dauz, ja dana indot beste punto batetik. Ja, jakin zer dan disko bat grabetie, eta kontzeptualetik begeixa hau landu dut, disko hau. Disko kontzeptual badalako, bigarren hau, lehenengo esan, ordura arte sortutako kantak bildu nitxun eta sartu nitxun disko baten, baina... Jau buru belarrin dezu eta juntzea zeo zerren bila, ezta? Hori da. Eta musika, igual heldu hau bai, ni heldu hauen azelako, 3 urte pasau dielako, lehenengo diskotik. Eta igual, ez dakit, niri zai eitzen jat nire diskue... Horlan asaltzie zelako edan, baina esango neuke intimo hau igual. Ez dakit, jentiek ez hauzte igual lehengo kantautorien antza gehiago daukiela kantuek, eta ez dakit. Osa, lehenguoko esatezuna, ze lehen mitezian bezalakoak? Bai, hori esan duz jentiek, eta nik, ulertu aldot nundik doin jenti hori esaten dagoenien. Ondo. Nahiko intimoek kantuek, eta... poesia asko, eta bai. Eta horra abesti batzutan, bai, monstru batzuk aipatu dituzu. Zein dian monstru horiek? Hasiera partien, batez be, disko honen hasiera partien, ze balen esan duten bezala paroi batetik edo atxeden aldi batetik idatzitako kanta sorta, eta nik uste horri islatzen da lapur bat, balen esan duten hori, igual gorputzak eskatu ostela momentu baten geratzeko, eta atzera begiratzeko, eta apur bat, dana bere lekuen jartzeko, bai gauza honak, bai gauza ez zain honak. Txarrak alegitea. Ez egokilak behintzat. Gertatu iten dira, eta onak izateko txarrak egin berdu hortikane, bai, ez da, askotan. Bai. Hori txarrezala izatea, bai. Holanda bizitza. Hauek, eman ditu vuelta, txengo du pixka gehiago itia, eta guen botako etena bertara da, zain zuritxuak, eta botako jot, ez negaina eta utziko du suabe hor, xamurtzen, goxatzen, eta hola geldituko dira, zain zurik eta trigerituak xamurrak. Eta geho baita ere beste sartai bat jarriko deu, perretxikoiek salteatzeko eta bertara botatzeko. Beste sartaitxo bat ateko deu, ondo, eta dago txerrik etxaraka. Hemen etxian, bakizuku gora etortze gala eta ontzi asko erabiltzen egia aldezue bat bota honea, geho beste honea eta geho beste honea, eta geho koipe gehiagi botatzen bau, pixka kendu koipia eta salbatuko zue. Bale? Eta hau, iten dan bitartian, ingo deuna da perretxikok bertara bota, eta ingo deuna da, maitanen ajungo gara berriro, ikastea, nola ez, ikastea, eta kasuin, lagunak, oazen bertara. Amaika, baxera, pieza, solteak. Batzuk hausten dijoaz, beste batzuk ez, edota zerbait oparitzen dizute, eta ohikoan, edo inoiz, erabiltzen ez dituzun, saltxera, eta era hortako hauekin aurkitzen zera. Zertarako, bereziki okupatzen duten espazioarekin. Erabiltzen ez dituzuten pieza guztioi denak ere baxerakoak, beste aurreko guztiak bezala, kanpora. 12. Kristalezko potoak. Badakizue tomatea enbotatu behar zen utela esan zenuten hortan, duela 5 urte, eta horregatikan kristalezko potoak hasi zinetela gordetzen. 5 urte pasa dira, eta hemen ez du inor tomatearekin ezer egin, baina hortxe ditugu, gure sukaldeetan, 100 ez dakit, baina kristalezko poto pilo bat. Beraz, badakizue, edo tomatearekin jartzen zerate, edo kristalak kanpora dijoaz. 13. Espezieak. Honekin ere berdina gertatzen zaigu. Ohikoan ez dakit zenbat. 4, 3, 5 erabiltzen dituzue, baina errezeta ezberdinak egiterako orduan, espezie hau, edo agian norbaitek ekarri dizuen beste hori, kuestioa da gure sukaldeetan pote txopilo bat edukitzen ditugula, koloretsuak, hori bai oso moñoñoak, baina erabilgarritasuna 0 eta espazioa okupatuz. Gainera hauek ere iraungitze data dute. Beraz, kontutan eduki, ikusi zeintzu bai eta beste guztiak ere badoaz kanpora. Neri gehien gustatzen zaidan bat, kaxoi desastrea da. Kaxoi desastrea da kaxoi bat, baina bertan dauden elementuak ugari izan daitezke, eta ia sukalde guztietan aurkitu dut hau.
Kaixoi desastre honetan, pilak, bombillak, klipak, txamponak, edota gomak arkitzen ditugu, hori bai, bertan dauden pilak, ez dakigu, erabili daitezken edo ez, gastatua daudelako. Zer egin behar da? Kaixoi desastre hartu, bertan dagoen guztia baztertu, eta kaixoi hori ahalik eta hutsenen utzi. Modbortara, espazio bat gehiago daukagu gure sukaldean. Te eta infusioak. Hauek espeziekin gertatzen den bezala, agian garai batean tea edo infusioak hartzeko ohitura handia zeneukan, edo agian zure familiako norbaitek bazun, edo dena dalakoa. Kuestioa zein da? Gaur egun zuen sukaldetan, te eta infusio pilo bat dituzuela, ez dakizuela zeinek hartu behar ditun, bazpadare, hortxe utziko ditugu, bazpan idiodan bezala, baina inork ez ditu hartzen. Beraz, gaur egun hartzen balen badituzue, erabiltzen dituzuen hoiek gorde, eta agian besteak kanpora joan behar dute. Mozten ez duten labanak. Zenbait sukaldetan edozein arategitan baino laban gehiago dago. Baina areta kuriosoagoa da laban hauek hainzarrak egonda, ez dutenean dagoeneko mozten. Zaharri izanik ez daukotelako aukerarik ere zorrozteko. Beraz, labanak izaten dira besteetako bat, rebisatu eta kanpora joan beharko luketenak. Bandejak. Errealeko 82ko ligakoa gorde behar da eta atletikeko 100 urte mugarena gorde behar da. Baina nortikan aurrera ez dakit zertarako ditugun hainbeste bandeja gure sukaldetan. Badirudi egunerokoan bandejarekin etxean zehar ibiltzen gerala gosaritan, bazkaritan edo afaritan. Beraz, hainbeste okupatzen duten beste elementu hau ere, rebisatu eta kanpora. Erabiltzen ez ditugun garbiketako produktuak, bai hor arraskazpian dituzuen 100 produktu horiek inoiz erabiltzen ez direna, inork ez dakina zer egiten duten bertan, hauek ere rebisatu seguru nago eta hauetariko asko eta asko ez dituzutela inoiz erabili. Izozgailuan egon daitekeen janaria. Bai, kretaziko garaikoa izan daitekeen hori, inork ez bai du ohitura edo gehiengoak behintzet data jartzeko, eta jakinaren gainean egon behar dezue, 6 bat hilabete baino gehiago bertan egonda, egokiena dela, jatea momentuan, baina ez askoz gehiago itxaron bertan eukitzea. Azkenean ez bai da oso ona gure osasunarentzako. Oso kuriosoa den bat, plastiko poltsan poltsa. Hau etxe gehienetan egoten da. Hau da, 100 plastiko poltsa, gordetzen ditun beste poltsa handi bat, izugarrizkioko tamaina duena eta asko okupatzen duena. Eta askok esaten didazue, bai, beti ondo tortzen da plastikoren bat edo beste egotea, noski, baten bat edo beste, baina ez 100, gerora ez dituzuelako erabiltzen. Beraz, erosketarako aproposena bestelako sendotsuagoak diren plastikozko poltsak edukitza izango litzateke, eta oroitu zaitezte hauek erabiltzea. Bestela gero, pilaketa sortzen da plastikozko poltsetan. Kopak. Hau ere, betiko kontua. Kopak, ardoarenak, urarenak, kabarenak, badirudi egun guztia itzen gerala kopak erabiltzen, gerora ohikoan edalontziak erabiltzen ditugunean. Badakit sekulako pena eman dezakela kopak kanpora botatzea, baina hainbeste ez ditugu behar, eta badakizue. Eta bukatzeko opariak. Hau da, guri agian gehiegi gustatzen eta ezkigunak, baina norbaiteko oparitu dizkigunak, eta noski nola botako dugu oparitutako zerbait? Bai, agian bota behar dugu, ez badegu inoiz erabiliko eta gaineraz bazaigu gustatzen, kanpora joan beharko du. Eta gauza asko gomendatu dizkizuet zuen sukaldetik ateratzeko, baina oso garrantzitsua da gure sukaldetatik ateratzen dugun guzti hau dena nola kudeatzen dugun. Horretarako gure inguruan garbigune zoragarri batzuk ditugu, bertan lagunduko zaituztete zer bota bardan nun adierazten. Modu honetara egingo dugu bazterketa bat, baina kontzientziatik egiten den bazterketa bat. Beno, espero dut gaurko saioa gustoko izatea, seguru nago zuetariko asko oso identifikatuak sentitu zeratela. Hurrengo batean gehiagorekin, hementxe. Aio, hurren arte. Maitane, mila esker, eta egia esan tetena, beti zukin ikasten, eta beti izan dagoa, geopraktikan jarri behar da, Idoia, teoriak askotan batzutan jakite dugu, baina geopraktikan jarri behar. Bezarka da hondi bat eta jarraitu gurrenane zure saiongo geha, Maitane. Bueno, gurean jarraitu behar da, hemen ikusi zuen bezala nodakaun goxatzen gure bai trigero zain zuri tipula txapizka gurinetan, perretxikoak goxatu zaizkiu eta bertara botako ditut, bale. Irugilarrake hor lagaitut iragazten, koipiak entzeko, berta botako ditut, eta ez negain pixka botako deu goxatzen juteko, bale? Bale, hau, martxan dakau. Bestaldein behar deuna da, bueno, hemen dazkat urak enduiet, arrautzei, eta zuritzeko prest daude, eta hemen dakau, bai patatak eta azalak eta ipurdik. Ingotena da betu. Inbiar dezuna, bertan sartu, eta dena birrindu. Eta gero ingo dugu hau baitare krematu, hor dakasun esne gainakin,
Eta arrautza horren gorringoakin bakarrikan, bale? Bale, kenduko jote menura. Eta guain sartu borrea. Txirreki txarraka lasai. Hemen sartu, dena ondo birrindu bildurri gabe. Jarriko dugu gatzan puntuan, da gero hemen jarriko dugu nola fibra asko daun, kentzeko fibratxoak eta gero krematuko dugu gainuntzeko egin, bale? Venga, haure, itxura erratzen nahi da. Eta hemen inberretena da, guain, 3 gehiarrak bota. Eta ez negaina, pixkanaka botatzen jugu naiz. Pixkat, hartzen dunean, beste pixkat, pasatu gabe. Bale. Egarra, iten egaitu gakoan. Goaz, Bizikan aldaude, bizikan lasai egon. Ez dago presikan ondonduan jarri horrela. Venga, zure kontu. Bueno, eta azken 3 urte hauetan, paroia eskatu zen duen, lasaitzeko, baina ikasketake bazen itun, jarraitu ezu, ez da? Bai, aurreko urtina amaitu nen ja. Bukatu dituzu ja? Bai. Zertzen nahi zinean ikasten zehazki? Pedagogia musikala. Pedagogia musikala. Zertan datza horre zehazki? Bueno. Aparatu aldezu. Bota. Bueno, badau bideratute gehizen bat musikan irakaskuntzara. Irakasle izateko? Bai. Zango geneke? Vale. Osea, irakasle bere forma danetan, ze da nahiko zabala, orokorrien formazioa, jasotzen dugun formazioa da, daneti daukogu. Egiz esan dantza, perkusioa... Eta zera oso orokorra, eta gero bideratzen zeaten ere zuen lekura, edo... Hori da, bai. Vale. Nik ez dakit ondikon. Tu, guangoz aprobete duzu, eta motxilan sartu duzu, eta gero gedokuak, ez da? Bai. Bueno, ez da gutxi. Batzu juten dira, aprobatu gabe. Ez alda gala. Bueno, bai. Gelakide danak gainditu aldue. Bai, gutxi egitzen, Gutxi egitzen, vale. Osake. Bain, hoi sartu barruan, piztuta dakazu, eta eman egurra bildurri gabe, bale? Entzute zaiguta, bale? Ondo. Eta ikusten dezu irakasle bezala zure burua, ala? Bueno, nahiko ondo moldatzen az. Inizen ditut ordezkapenak eta... Vale. Bai, tailer batzuk, eta ondo. Beti musika inguruan, ez da? Irakasle, bale. Zer tokatu zaizu, ze urteko gaztetxokin, o ze jendekin tokatu zaizu? Egon izenaz musika eskolan, apurra danetik, piano eta hizkuntza... Osea, ez ikastola bateko musikari, musika eskola baten, ez da? Hori da. Momentu zein dena izen da, musika eskola baten hizkuntza musikala eta pianoko irakasle. Eta gero, tailer ezberdinetan, LH bosi garren mailakoekin, bai. Vale, orduan tokatu zaizu, eta ikustezea biara munean irakasle bezala, musikak etipizial baizu zure historikin, nahi jo, o igual ustartzen bilake bai? Gizizan ondikon ez dakit. Bengoz, natorren nahi heldu eta listo, orduan. Bi bidiek ustetan jatazko, orduen joango nazi ikusten eta, zelan doien da. Eta irakasle moduan adibidez, zen nahi oso gaztetxokin egon, ikastetxetan egon, musika eskola baten, edo ya nahi oso igual profesional batzui kudeatzen egon, edo ze guztoko zitzaizun gehiago? Ustot gehiago guztetan jatela gaztetxuekin. Gaztiek eta umiek. Aurrekin, ez da? Bai. Egia esan, zer bai polita da, ez da? Gaina gaztetxoa ikustia goxatzen eta... Bai. Bueno, kaso iten baizue polita, kaso gutxiten baizue, ez da? Horren ja arriskutxua. Bueno, eta hemen neon txinanean kontatu zenian, hola, txintxilika eta ibiltzen zinala mendian, aramaio aldetikan da, eskalatzen da, kirola iten da. Arraitza aldezu? Hori kontablotzen? Ni horrekin kontatzen. Ez, ya enatu. Hoi inventatu indet, igual hainbeste jende pasada mendikan. Ez, lehen ibiltzen nintzen, baina, ya. Ez, Katxiz la mar. Eta kirola eta orduan, ez tezu zuetzako denbora hartzen, edo ze? O beste gauza batzuk dituzu? Azken aldizen gutxi, baina... Azken urtetan palan ibilinaz lagunekin hemen Donostian. Vale. Pala. Lehi kontatu zenien, eskalatzen da margotzen. Wow. Jarraitzen zu margotzen. Gauzak aldatu diez, ikurtetik. Ala izan behar du, Aldatu inbehar du, Bai. Gorputak eskatzei zuen egin, hori da. Vale. Orduan, margotzen ere ez tezu jarraitzen? Keba. Ez, Katxiz la mar. Bueno, nik hemen dana zurituet, haure listoak hau, ze musgoaz horrekin. Nik uste dut amaitu dutela. Bai, begira, beto da berdio, ez negaina tantotxo bat. Xiak, bale, krematu horrekin. Eta iragatzi ingo dugu, hau geho, ni ez dut berdio. Iragatzi bertara, bale, oso ondo bitu kendu, zoituta honen dikan. Nia, bale, eta bota bertara, bitu fibratxoak nola doden hemen. Ona,
Bale, mingaina bat emango zute bai, dena ondo harrapatzeko. Eta gero, pixka gehiago krematzeko, ikutu beresi bat emateko, gorringoa ere bai botako jo. Bale? Ingo detena da, betu, zuringo hemen utzi. Hau eta hau, listo. Hau ere, listo. Kriston itxura dauko honek. Edarra ez da. Betu, nahizu da estatu haber gatzan puntua zemuz dakan, ni leheno pixkate goztena izanean bota diot, Eta xosito ez gehibilikota. Ninaz nahiko sosa, Bai, orokorrien. no te creo. Sosa. Bai, a ver. Nietako superrona. Ba, hola, utzi. Guain, pasatzeko beste aldea goiarakin lagundu. Eta dena pasatzeko, ingosuna ere bai da, gorringo botako deu. Eta zanpatu eta pasatu dena. Vale, hau listo. Hori ere listo. Bueno, eta diskara bueltatu zor ikusten detena. Ze polita dan, zenekin dut diseño, hori nire zugite aldezu? Ez. Egona superrondo inguratute, kriston talde artistikoaz. Bai. Eta argazkisekatara useider baiinak, dala aramaizoko argazkilari bat. Normalin... Ikusteko zuze gauza polita da gaunen, Ona. Eta diseinua inda hau arrasateko Miau estudioak. Miau? Bai, Vale. eta egon diez, bai, kontzertuko estenografia dana indau esku, zoran marrazki batzuk, eta, horri biliga da nahi. Kiston lana, ez da? Bai. Ba, gila esan, hori hemen sukaldatzen ikusten zuen, bezala, ikusten zuen ni bakarri nahola sukaldatzen, da kiston lan taldia da batzetikan, eta diska batian atzeko parezido, ez da? Bai, guztiz. Hala izatea. Bueno, hemen txe, arrautzatxuak, listo, eta banatuta. Nola da krema hori? Gaina arrautzuk gorringo nikutu pixkat hartu du, ezin hobe, ekarri hau. Eta hori, hau erraskan jarriko, Vale. Eta, vale. Talen esan dut, igual, betu eguen goxu atea zaigu, betu gauza atingo deula. Jarriko dugu azpilan, vale, huelta guztin. Eharra krema, Eta aprobetxamentuko errezetatxo bat dau, Zeratik, azkenian zain zurin historik basureta bat jute janak, horrexekin indeu. Patata batekin jarri, gorringo txoba bota, eta listo. Ordu norak hau potentzia zain zuri jana. Guain, ingo dugu, goieradaka ehar bat. Beste osagaiena, adibidez honexekin. Vale. Ondo. Haure harran asketa indeuna hemen, Zain zuri, perretxiku, irugilar, bio bakizue. Hemen nik aukera bat eman dizuen nahi zuena botatzeko. Nahi zuena kendu eta nahi zuena gehitu. Bakoitza bere kontura. Horrela, harrekoitu hemen arrautzatxuak. Eta ni uste eta perexil pixkatekin. Aurrekoan gitarra eta guzti torri zinean. Ja. Ni katxiz lamar, ez da aldezu golkoan ekarri? Ez da ekarri, ez. Katxiz lamar... Urrengo batena. Urrengo bateako, ez da? Apelo ez daude dinda, apelo ez da? Ez, apelo. Mi katxiz lamar, igual nik abestuko ez. Ondo, bueno, jendea izateko, nundik noa ebiliko zea, nun ikusi behar deuzuri jarraitzeko. Oin maiatzien nahiko tope ibilinaz, ekainien egongo naz azpeitin, ekaina bederatzi zen, eta joango naz data gehiago jartzen poliki. Azteko eta behin, mil esker, etortzeratik, plazerra handi bat, eta hemen dakau, zain zurikin, trigerokin, da irugilarrekin da indeun platertxo goxo hau, eta mil esker, eta urrengo dizkan ezai hongo geha. Hori da, asko ondo, eskerrik asko. Agur lagunak.